Elmer eta ostadarra. Elmer, elefante koloretsua, kobazulo batean sartu zen, bere burua ekaitzetik babestu nahirik. Beste elefante eta txori batzuk ere berarekin zeuden kobazuloan. Trumoiak eta tximistak zirraragarriak iruditzen zaizkit, esan zuen Elmerrek. Eta ekaitzaren ondoren ostadarra ikusi ahalko dugu agian. Ekaitza baretu zenean, Elmer eta txoriak kobazulotik kanpora atera ziren. Elmerrek tanta batzuk sumatu zituen bere buru gainean. Ara, esan zuen, euria ari du oraindik. Ostadarra izango da behar bada, negarrez. Esan zuen txori batek. Behar baino lehenago atera eta koloreak galdu ditu. Begira! Zeruan arrasto zurixka bat ageri zen. Kolorerik gabeko ostadar bat, esan zuen Elmerrek. Hau ikaragarria da, zerbait egin beharra dago, nire koloreak emango dizkiot. Horretarako, ostadarra lurra jotzen du lekuraino joan beharko duzu. Esan zuen txori batek. Baina inork ez daki lekuaren nunden. Bazeren zain gaude, goazen bila, esan zuen Elmerrek. Zuek joan hortik, eta ni hemendik joango naiz. Zeren bila zabiltza, Elmer? Galdetu zuen Leoik. Ostadarrak lurra jotzen duen lekuaren bila, esan zuen Elmerrek. Bi lekutan jotzen du. Esan zuen Leoik. Bada bietako edozen bilatu behar dut, esan zuen Elmerrek. Ostadarrak bere koloreak galdu ditu, eta nik neureak eman nahi dizkiot. Leku hori noizbait aurkitzen badugu, behintzat. Kolorea galdutako ostadar bat? Gauza larria da hori, inondik ere. Esan zuen Tigrek. Goazen Leoi, hobe dugu lehen bailen abiatzea, eta zuek ere bai untxiok. Arra handi bat egingo dugu aurkitzen dugunean. Jakinarazi zuen Leoik. Pixka bat geroago, Elmerrek jirafarekin egin zuen topo. Elmer! Esan zuen jirafak. Gauza raro bat dago zeruan. Ostadarra da, esan zuen Elmerrek, eta kolorekin gertatutakoa azaldu zion lepoluzeari. Ikusten alduzu ostadarrak lurra jotzen duen leku hori inon? Jirafak altzuan guztia luzatu zuen gorputza. Ez dut ikusten. Esan zuen jirafak. Zer gertatuko da zurekin, Elmer, zure koloreak ostadarrari ematen badizkiozu? Baina Elmer beste elefanteen bila abiatu zen ordurako. Kobazulo barruan zeuden oraindik elefantea. Zeruko arrasto rekor jarraitzen duen bitartean gu ez gara hemendik mugituko. Esan zuten ahots batez elefanteek. Baina Elmerrek ostadarraren koloreekin gertatutakoa azaldu zienean, laguntzeko prest agertu ziren denak. Zer gertatuko zaio Elmerri bere koloreak ostadarrari ematen badizkio? Galdetu zuen elefante batek. Pentsatzen dut gu bezalakoa bihurtuko dela. Esan zuen haren lagunak. Hobe hori kolorerik gabeko ostadar bat baino. Elmer tximinoekin zegoen txoria bueltatu zirenean. Oraingoz ez dugu zorterik izan. Esan zuten. Bila segitu beharko dugu. Inorrez da gauza izan ostadarrak lurra jotzen duen leku hori nonden aurkitzeko. Esan zuen tximino batek. Zergatik ez gara gusaiatzen, divertigarria izan daiteke. Elmer ibaira iritsi zenean ostadarraren bila ari ziren denak. Kaixo arrantxok, esan zuen Elmerrek.
Ez duzue jakingo ostadarraren sorlekoan non dagoen, ezta? Tira, ur jauzi horretatik sortzen da normalean. Esan zuten arraintxoek. Baina gaur arrasto zurixka bat baino ez da agerian. Ostadarra da, esan zuen Elmerrek. Guazen ur jauzira. Eta halaxe zen, kolorerik gabeko ostadar bat sortzen zen ur jauzitik. Amaitua zuten bilaketa. Elmer arraintxoak eta krokodiloak beste animaliei deika hasi ziren, oio ozenak eginez. Orduan, beste inori itxaron gabe, Elmer ur jauziez beste aldera igaro zen. Beste animaliak iritsi zirenerako, Elmer denen bistatik desagertu zen. Berehala ostadarrari koloreak ateratzen hasi zitzaizkion pixkana. Han bilduta zeuden guztiak bibaka eta txaloka hasi ziren. Baina nondo Elmer? Esan zuen xuxurlaka elefante batek. Galderari erantzunez bezala, Elmer ur jauziaren beste aldetik agertu zen. Berarekin zituen oraindik bere kolore guztiak. Animaliak bibaka eta txaloka hasi ziren ostera ere. Baina Elmer, Esan zuen elefante batek. ostadarrari eman badizkiozu zure kolore guztiak nolatan ez duzu bat ere galdu? Elmerrek irribarre egin zuen. Gauza batzuk behin eta berriro emanagatik ez dira inoiz galtzen. Zoriona eta maitasuna edota nire koloreak adibidez, era horretako gauzak dira. Geroago, etxerako bidean, honela esan zuen Tigrek. Une batez pentsatu dut ostadarrari ere Elmerrenak bezalako kuadroak atera behar zitzaizkiola. Elmerrek barra egin zuen. Ez da pentsatu ere halakorik. Esan zuen Leoik. Koloretako kuadrodun elefante batekin nahiko eta saberan daukagu. Elmerri algara ozena irten zitzaion orduan.